Zarete egin berko dugu, ez dugu lontan, no? Urrengoan. Urrengoan ezin. Metxeroa pasako? Metxeroa pasako? Ederra, eredua. Hombre, bakarri gaude. Ondo da, pasako zeniezadake metxeroa, mesedez? Luzatuko zeniezadake metxeroa, hobetxiko nukenik. Horrela jarriz gero metxeroa, ez supizgailua. Luzatuko zeniezadake supizgailua, mesedez? Erabat ados. Beraz? Beraz zer. Metxeroa daukazu, ze Kristo? Zu gorde duzu, faltrikeran, patrikeran, zarpan, oin sakelean, poltsikoan hostia. Dios, ofizio puta hau. Lanbidea. Me cago en Resurrección María de Azcue. Juha! Egunon! Egunon! Maskarillari gabe egoteagatik 200 euro. Kalean zabetela basoa eskuan eramateagatik beste 200 euro. Distantzia mantendu gabe erretzeagatik beste 200 euro. Guztira... 500 euro. 600 euro. 600 euro. To, To! eskerrik asko. Eskerrik asko. Hauek babuak dira. Ez zenukete urumea zeharkatu beharko. Nor zaretela uste duzue. Zatzaizki. Natzaio, polizia linguistikoa. Ostia! Maskarilla ez, musukoa 200 euro. Basoa ez, edalontzia 200 euro. Eta distantzia? Urrunera, beste 200 euro. Eta eguna alegratu diguzue ez. Eguna alaitu, berdoztu, birloratu edota txispatu diguzue. Beste zalantzarik? Ez. Ba, ospa. Ederra ofizioa gurea. Lanbide. Lambada. Gora euskara batua! Gora! Utikan euskara banatua! Utikan! Garbizaleak gara! Garbizan behar!